Su txikitan sortzen direlako ur handiak, gure olatuek itsasoak sor ditzatela. Heldu ezinagaitik hain urrutiko deritzat, hala ere saiatzeagaitik sortu izan dut noizbait zerbait, eta zindagizuet gauza gutxi dagoela berarekin bat egitea modukorik. Beti gustuko izan dudan tokia atxamar puntekin lastantzea lakorik. Umel-umel magia horretan igeri egitea bezalakorik. Ze pena, zeru hori pizka bat ukitzeaz bakarrik konformatu beharra. Bide gurutzeaz, bideaz baino. Artean, sentsazio ameskoietatik at ez deritzat gutxi, kantuan zein dantzan, edo entzunean beste barik, leku magiko hortatik gertu egotea. Zer litzake ba bizitza, nirbana hori gabe, musika gabe. Hau palai, zorrontzarrok. Hemen gara hirugarren atalarekin, Su txikitan programaren hirugarren atalarekin ja. Aurrekoetan ere pertsona eta gai ezberdinak ikutu baditugu, interesgarriak. Gaurkoan ere menua ez da nola nahikoa izango. Izan ere musika arlora egingo dugu salto, eta hortarako ekarri dugun gonbidatu egilea ere ez delako nola nahikoa. Iban daukalako gurean, Iban Ibarretxe, eta bide batez bera agurtzeko probestuko dut. Eskerrik asko eta ondo etorri gurera, Iban. Eskerrik asko zuri, zuei, nitaz gogoratzearren eta guruzunerako hemen hau. Gure duguna momentuz saio hau osatzea da, eta norrobe zegu ona bertaratzea baino. Iban Ibarretxe Mezo, 73ko urriaren 26koa, Zornotzan jaioa, Zornotzako udazken eta Bermeoko Kankinkabara txistu taldearen zuzendaria, baita Santurtziko itsasalde txistu taldearen silbotaria, Bilboko Juan Krisostomo de Arriaga goi mailako konserbatorioan lizentziatua txistu espezialitatean. Eta gaur egun Bermeoko Jose Antonio Egia eta Zornotzako Zubiaur musika eskolako irakaslea. Hombre, kurrikulunerako fitxa bat baino, ez dut irakurri, ezta? Edo hemen agertu da. Baina ikusi dugunagaitik 1000 saltzatan zabiltza. Hontatik kanpo diran beste 1000 saltzatan ez da, Iban? Ez dakiz erantzun, bai edo ez. Bai egiz edalako, baina ez, saiatzen az gauzak izten, eta bidea itxene gaztiei baina zaila da, eta bai, orduen nik esango nuke, bai. Zatxa askotan gauzela, ez dakit, gaztiek ez datozelako utxune horiek okupate, igual, izan like. Ordezkorik ez daukazula? Ahí estaz. Hombre, bokazioa behar da horretarako eta eragitea, rollo ona, feelinga edo feedbacka esaten den hori, ez da? Eta suposatzen dut badaukazula hor jarraitzeko. Bai, eske hori pasaten da, azken batien nauen lekuetan rollo ona dauenez, bazin dut utxi. Neure jentik esatozte, Andrie bezatozte askotan ez dakitela ezetxe esaten. Ez dakit hori defektu badan edo virtuti edan, baina manabil ikasten apurka-apurke ezetxe esaten, baina behitxu. Gaur, por ejemplo, bedako eta aurrezku betan Bermioko jaizetan, Bermioko txistulaziek ezin dabielako eta neu. Arurbindu minaz, minutu birako. Ez dakite ezetxe esaten. Hori da, problematxu bet, ez dakite arazo edan edo virtuti da, baina... Bere pisua izango du jenteak ere nahi dauela, zuan izatea? Eskertzen da, bai. Suposatzen du bai etxe. Bueno, urrutietara joan gabe, herrian bertan, pasakaiak, otxotea, jaietako txistu alardea, txistu eguna bera, Danborradako zuzendari nagusia urte askoan, eta urten bertan jaietako pradogeilari, ez da, udazken txistu taldearen ordezkari bezala, ez da, intzindari bezala. Exacto.
gauzak ondo indugu zalen seinale izango da hori ez. Bai, saltza askotan, zuk esan duzu moduen, eta orduen eskertzen da udaletxiek, herrisek, eta batez ere jai batzordie, gugan konfidantza hartu izana, eta pregoilarie izendatu izana, eskertzen da. Bai, gauzak ondo induguz nik uste dut ez, horregitxik. Saltza askotan, zuk esan duzune, domeketako pasakaiza, hor dakogu altxor bat, bitxi bat, una joia de la leche. Joan Jakune hau alkate izan dako Alberto Gurtubai beti zatoztan, hemen dekogu bitxi bat dela letxe. Hori ezin dugu utzi. Jarritzun bi hori eitzen, ja, betirako. Zegara Euskal Herriz esaten bauten munduen bakarrak eitzen dugune hori. Domeketan, domekero, amabizetan hor, jota fuego, musikia eitzen. Eta hori altxor bada. Nostik? Hori, 1998 urtetik ona horregitxik aurten nindu, 25. urte hurren haitzen dugula. 87 hasi ginen. Septiembrin, justo, eta gaur arte. Gogoratzen dut orduan, Einaute ere zuekin ibili zen, ez? Exactamente. Einaute horretak enzazpikoa bezari geuaz urten zan lehenengoz. Anaiz eta ni urtetan ginen txisto joten, eta Einaut atabalagaz. Beitxu, norarte aiera da Einaut, eta norarte aiera garen gu. Ez, pakotxa bere munduen, bere erara, bai, guai. Esango dizut, horre perregoia egiten ibili zinean eta nik behintzat, albotik entzuten nuen kritika edo iritsi guztiak oso positiboak izan zirela. Ez dakizun? Bai, hori zauztie. Baina, bueno, danon artien egin ginen olako testo txubet, eta neu bakarik irakurri neban, osea, nek ez deko meritoriek, meritu edako taldiek. Taldiek dako meritu. Zeu hautatua zeu izen zinen eta... Jefien azelako. Bueno, edo ate batek beste ate batzuk zabaltzen dituelako, lagun batek beste lagun batzuk ekartzen dituen bezala, edo kanta batek beste kanta batzuk eragiten duzulako izango da. Ulertu txut, bai, ados. Bueno, Iban, saio honen funtsa ez da jente ospetsua bertaratzea. Eragiten duen jenteaz balioetan jantzia den programa bat egitea baizik hortara nindoan. Nornaik dela gonbidatua, ipuin bat egitearen ataka hortan jarriz, ezta? Eta hain zuzen helburu horrekin, beretik, kasu honetan zeuretik ere eraginda, saio pedagogiko bat sortzea, burutzea. Baina nork esango zuen haundia edo ilustra ezarenik hauek ikusita. Ondarrun fama haitza erabiltzen da, baina nik errekonozitua esango nuke. Errekonozitu zerbait ondo egiten duen pertsona egiten delako, ezta? Ez inork ezelan edo ezergaitik goraipatua edo etiketatua. Exacto, neu famatu ez naz, gure bez, bakizu, kondo dakizu, anonimatuan ondo bizitala, eta horreitik etorri nintzen saio honetara. Ikustu filosofia, saio honetako filosofia guai dala, eta zan, bai, ez ziotxut ez etxezan. Oin, esango basoestu zen, ez famatu etorri bidea zona, enuen zeni ez naz famatu. Horretako badauz, Mikel Urdangari, Neneko Atxa, futbolistak, deko guzpio bat. Bai, gustora. Fama igogailu badala, ez da? Norberetik jenteak igotzen zaituela eta bajatzen zaituela, ez da? Eta zuk irabazia baino ez da. Baina, bueno, ondo nauen moduen ondo nau. Hori da. Bai. Pertsona eraginkorra behar ditugula, ez famatuak. Bai. Bueno, Iban, eta hau ez eta bestez ere, gero ere hitz egin dezakegunez, hain justu ipuinean zentratuko gara ondo baderitzozu, eta musika sortu zen. Izenburu hori daroan ipuina, zer da kaso, Iban? Zertan datza ipuina, eta zer da ipuinarekin lortu nahi duzuna edo adierazi nahi duzuna? Gauza asko nahi neuzen atara ipuinarekin, bai, esaten bestezu lan gauza bat, ni uste generalien ipuina sorkuntza badala, baina gero bado sortik ostundute dauzen mezu batzuk, irakurleak ataran bidauzenak. Batzuk errez atarako dauz, beste batzuk metaforikoki dauz ipinite, baina zu listo ezarenez, harrapazu zorrek ez, horre metaforak.
Bai, listo izan barik. Horreitik, bueno. Fiskalistu izan da, atrapalik ez horrek metaforikoki finetu zenak. Nik, bai, karo, nik irakurri dut eta nik horan lehen begi kolpean ero, desira eta adorea etorri zaizkite gogora lehen hitzak. Edo orain zuk esan duzun bezala, hori gehiago laburbiltzen duen sorkuntza hitza bera. Bai. Baita nola ez, zeur bertan edo aipatzen dituzun errespetua, berdintasuna, motivazioa, elkartasuna edo elkarlana bezalako balioak etorri zaizkit. Exactamente, bai. Enoa zer gehiago kontetan, bai horre baloreak, justo, zuk esan duzu moduen pregoien, jentie komentaztan ondo egon zala pregoien gendune jaizetan, gehien bat horre baloreak goraipatu genduzelako. Orduen horreitik jentik esaustan, guai egon da. Respetue, berdintasuna, etc, etc, etc. Bai, azkenean, musikaren bitartez pedagogia, ez da? Hezkuntza edo, onena eskaintzea, beti desio dugun mundu hobe hortarako, ez da? Onena ataratzea zeuretik. Bai, gu irakasleak gari ez, musika irakasleak gari ez, orduen jokarrerien gu ikasitako pedagogia, orduen hori umieri, eta umie estan aripe, erakustu txegu partitura bat, kanta bat, ondo joten, errespetuz, bako bere paradoxa, ez da? Partitura bat hartu eta errespetatu autoriek ipini dauena eta gozatu musikaz, baina beti errespetu bategaz eta partituratik joan barik. Ez dakit azalduna zen ondo. Bakoitzak bere bizitzarekin egin dezala bere partitura, ez da? Baina ondo. Exacto. Eta, emozioak ere erruz aipatzen dituzu, posa eta pena, beldurra eta zoriontasuna, ilusioa eta nostalgia, edo maitasuna eta gorrotoa. Bai. Musikak transmititzen dituen emozioak edo azaleratu nahi izan dituzula ere bertan. Azken finean igual ez dakit musika tresna batek ere, hori, ez da, transmititzen duelako edo hitz egiten dizulako, ez da, hizkuntza bat dela. Hizkuntza musikala, hain zuzen ere. Eta soinuaren bidez, transmititzen direla emozio horiek. Bai. Ez jenti flipein dugu negaz, baina, karo, musika tresna bakotxak bizi badako. Eta soinuagaz transmititzen dugu, emozio guztizek. Segun no joten dauen pieza bat, emongotxo igual tristesi bat, edo postasun bat, segun zelan dauen, edo segun zelan ikusten dauen partituria. Bakizu hori edo zin abestirik pasaten da. Erromerian abestize, por ejemplo. Laran, laran, larararara, larararararararara. Posa, emototxu horrek abestizek, ez da? Baiten batxe zuelan putxo eta astiro jo, edo tono menorrean bat, tono menor baten jarri, orduen sortzatzen da beste partitura diferente bat. Laran, laran, lararararan, lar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 a. Orduen hor bakotxadeko bere funtsiba. Abesti berean, goiak eta berak joal direla eta transmititu nahi duzuna. Exacto, bai. Eta aparte musikak ez da, badu denak batera kantuan edo dantzan jartzeko ahalmen berezi hori. Gaur egun ez dakit zer bestek daukan hori, egia esan. Bai, ados zeugaz, ipuinan ipini dut hori gainera. Gaur egun, nor da gai gaur egun hori lortzeko, ez? Denak bateratzeko zerbaitean. Ez da, Putin, por ejemplo, ez. Sergio Ramosek lortzen da hori, ez. Nor, Villalibrek trompetagaz. Hor dau, diferentzize. Danak ez. Aitortuko dizut bestalde, azken gauza txiki bezala edo, niretzako handia izan dena, ze detaile bat da, baina, detaile eta ikuspegi asko izan ditut gustoko, baina hau bereziki. Notak eta pertsonak parekatzearen ideia. Ipuinean, nola nota bat isolatu duzun, pertsona bat isolatu alden bezala parekotasun hori eginda, ez da?
eta esan ez zelan itxusia ez ezik, ez deusa ere badela hori. Bai. Mezu garrantzitsua, dirudit bizi ditugun garaiotan. Bai, ados, guztiz. Gaur egun behitxu, por ejemplo, behitxu musikek deko hori, ez? Errasismoa, por ejemplo. Oraindik jarretzen dagoten, ez da? Batzuk esaten gutxio, baina nik uste dut oraindik badauela. Eta musikek bize trataten dau bardin, zurize eta baltza. Pianoa pe, baurdeko zuz tekla zurize, tekla baltza. Danak igualati ez, danak behar diez musike eitzeko. Talde lana dalako, bizek inbidea bie musike. Ordeko zu musiken borobila eta semifusa, por ejemplo, borobile, lodize, semifusa txikize, argaltxue. Danak igualati ez, danak traten bizuz bardin. Naiz eta lodize izan, naiz eta argala izan, eta gauza guztizek, musikek hori dako. Goiko notak, beko notak, altuek, txikizek, danak igualati ez, danak balio da berdin. Danen artien inbidea musikie, danon artien, hori aplikeue mundura, bizitzara edo, bai. Politizen da, bai. Bai. Ondo baditzazu, zure sorkuntza pieza horrekin gozatuko dugu, zuekin eta musika sortu zen. Duela 35.000 urte, gure arbasoek hitz egiten ez zekitenean, hotsen bidez komunikatzen ziren garaian, alegia, ume batek hegazti baten hezurra bilatu zuen, bertan bizi ziren Isturitziko kobetan, putre baten hezurra, hain zuzen ere, zai hezurra. Bai horize, hitzak soinuak ziren garai hartan, aurkikuntza itxela gauzatu zen egundokoa. Munduko soinurik zaharrena, Ipar Euskal Herriko koba batetik dator. Entzun, berriz esango dut, munduko soinurik zaharrena, Ipar Euskal Herriko koba batetik dator. Munduko musika tresna zaharrenaren lehen aztarnak bilatu ziren lekutik, noski. Pentsa, ekaingo kobetatik ezer gutxira, non Europa zaharreko giza hezurrik zaharrena aurkitu zen gerora, euskaldun batena, noski. Hase paradosa, ezta? Eta ze handiak garen gure txikitasunean. Txistuak eta euskarak bizirik jarraitzen duten garaian. Izan ere, hegazti hezur hark, 3 zulo zeuzkan. Goiko partean 2, eta beko partean 1. Umeak eskumako eskuarekin burua igurzten zuen artean, hezurra ezker eskuarekin hartuta zeukala, 3 zuloak estali zizkion eta putz egiten hasi. Hala nola deskubritu zuen modu horretara soinu bat irteten zela. Soinu bat sortzen zuela hegazti hezur zulodun hark. Behin bertatik haizea pasaraziz. Soinua gainera ezen edozelako soinua. Ezen lehenagotik entzuna zeukaten bestelako soinuen parekoa. Ez da antzik ere. Beste mota bateko soinua baizik, diferentea, arrotza, ordura arte entzun gabea behintzat. Tonua bera desberdina zanera bat, baita zorrarazten zuen sentimentu ere, unkitzeko bestekoa dirudienez, umea aho bete hortz geratu baitzen. Urduri bezain ilusionatuta, emozionatuta. Gaur egun, soinu horri re deitzen zaio, edo de musika hezkuntzan.
Baina ez da dena hor amaitzen, ordea, umeak erakuslea sarratzen zuen zuloa askatu zuenean, ataratzen zena beste soinu bat zela ohartu zen, beste tono ezberdin bat. Eta beste sentimentu bat, zorarazten ziona. Umea flipatzen ari zen argi esan da. Irriberrea ere halakoa zuen, aurpegia estaltzeko modukoa. Harriduraren harriduraz eta posaren posez. Gaur egun soinu horri mi deitzen zaio, alegia. Halaber, erdiko atzamarra sarratzen zuen zuloa askatzean, gaur eguneko fa nota atera zitzaion. Fa, F, bera. Ezin sinetsita zegoen umea, momentu bakoitza, mugimendu bakoitza, deskubrimendu bilakatuz. Hain zegoen liluratuta, unkidurak eraginda, euforia betean, zoratzen hasia zela eta, esker eskuko hatz guztiak zabaltzen eta zarratzen hasi zela geratu ezin da. Putz eta putz. Hala nola, egun ezagutzen ditugun nota guztiak atera zituela. Re, mi, faz gain, sol, la, si, eta do bera ere bai. Zazpi noten jabe zen esku bakarraz. Zazpi sentimentu berri, zazpi testura desberdin. Berdin zen suabeago edo gogorrago jo, indar gehiagorekin edo gutxiagorekin putz egin, berdin irteten ziren eta zazpi notak. Nola hortxadarrean zazpi kolore. Alatxu imaginatzen dut aldi berean, hurbileko ekaingo kobetan, ilusio, desio eta odore berberaz, berantxeko beste arte esploradore bat, paretan zaldiak margosten. Musikari baino marrazketari emana, kolorekin jolasten, funtsean, investigatzen hauete. Eta kolore horitik, urdinetik eta gorritik, kolore basetatik, bata bestearekin nahasiz, beste kolore mordo bat ateratzen, hortxadarraren zazpiak beste, hain zuzen ere. Horra hor, kobakide bi, bakoitza bere txokoan, mundua deskubritzen. Munduak berak jartzen digu mundu bat eskuetan. Ezer ez da natura bera baino gehiago. Ez da deus handiagorik. Eta alatxu sentitzen ziren gure artista txikiak ere. Bakoitza berean. Eurentzako mundu bat izango zena deskubritu izanaren handitasunaz. Azken finean, nork daki non dagoen gure bizipozen iturria. Zer zekien porrotxek, sudur gorri batek jarriko ziola mundua eskuetan, edota adurizek baloi bat izango zuela mundu, edota aran marikianek egur zati batetik ateratako biolin batekin konkistatuko zuela mundua, hau da bizitzaren magia. Eta gure umeak, txistua, txirula, deskubrituz ireki zuen mundu bat, berea eta, ondoren, beste askorena izango zen mundua. Hortan ere, ez baitago esan beharrik, pertsonak, notak bezala, denon artean osatzen garela, bata besteekin aberastuz eta osotasun bat sortuz. Ez norbait nota bat bezala isolatuz, inoiz kantu ez izatera kondenatuz. Batak besteengatik behar dugu. Notek eskala bat osatzen duten lez, elkartasunean, talde lanean, elkar lanean. Entzun nahi ez den soinurik atera ez dadin. Gure aitzindari,
kobaren ostasunean bazen ere, ondo zijoakian asmakuntza. Antza denez. Pieza guztiak bere lekuan zeuden. Halere, ume dalako, gauzak frogatzen jarraitu zuen. Behin ontara iritsita, geratu ezin da bezala. Eta pentsatzen, okurriti zitzaion, nota soinu bakoitzari, denboran balio diferente bat ematea. Nota bera zatitzea bezala. Egun, kortxea edo kortxerdi bezala ezagutzen ditugunak. Jolasteko modu bat zen, arinago edo motelago jotzea bezala, edo gutxiago edo gehiago azpimarratzea bezala. Hori bai, denak zatiki guztiak berdin tratatzen zituen. Beltzak, zuriak, borobilak, denak ziren bere munduaren parte berean. Han ezen inor baino gehiago. Bakoitza bere lekua betetzen baino. Baina noski, oraindik nahiko ez eta deskubritzen jarraitu zuen jolasean. Horrela, konturatu zen, noten ordenaren arabera, emaitza aldatu egiten zela. Hots, alaitik zijoana, bat-batean, tristera jotzen zuela, motelago bihurtu. Edo talderantziz, motelagotik, bizkorragora, alaiagora. Esan berdina, esate baterako, edo motelago joz, tristezie ekartie. Aurpegiare aldatu egiten zitzaion umeari, noten norantxaren edo bilakaeraren arabera. Bazirudien umea bera zela, edo bere bizaia bederen, txirularen beraren espresioa. Tentsioa ere igarten zitzaion gure artistari, alegia, bost nota jaitsita, musikak berak ematen dizuna. Izan ere, tonuak gora bera jaitsi edo igo, 3 edo 5, oso bestelakoa da emaitza. Tentsiotik lasaitasunera bestekoa. Esate baterako. Tentsioa. Lasaitasuna. Kontua kontu, gure artista txikia handia, gure instrumento aitzindariarekin eta berak ere etxekiela, musika egiten ari zen. Mundiala. Bai, musika, letra larriz, idatzi eta esan behar dena. Posa eta pena, beldurra eta zoriontasuna, ilusioa eta nostalgia, edo zergaitik ez, alaitasuna, edo gorrotoa. Berdin, bezarkatzeko ahalmena daukan artea da musika. Zer litzake ba mundua musika gabe? Zer mundua ritmo gabe, perkusio gabe? Haiene, zenbat betetzen gaituen musikak? Zer ote dauka denok batera kantuan edo dantzan edo dena delako egoeran jartzen gaituen zera horrek? Zer bestek dauka denontzakoa den ahalmen hori?
Gure protagonistak ere sentituko zuen hori guztia aurkikuntza besteekin partekatu zuenean. Orain herrietan baino pertsona gutxiago biziko zen arren kobetan. Pentsa, zeinu hizkuntzaz komunikatzen ziren garaian, gorputz espresioa zenean komunikazio bideia bakarra. Hotsak oraindik hitzak ez zirenean, naiz tonuarekin gauza asko esan, baita isiltasunarekin ere. Beste espresio modu bat bilatu zuen gure jainko txikiak, beste hizkuntza bat, edo nork diostan niri, musika tresnek ez dutela hitz egiten. Sentitu eta sentiarazten. Kontua da, ume hura, ni neu izan nintekela, edota nire ikasleak, edota zeuek. Motivazioa bera daramagulako gure aurkikuntzarekiko. Askatasuna eta zoriontasuna ematen digulako txistuak. Eta musikak oro har. Ume hark, zulatutako zai ezur ura joz, dantzan jarriko zituen gure arbasoak zuaren inguruan. Hauek, hankekin, lurra eta eskuekin kobako paretak astinduz, lehen perkusio espresio eta zoramen betean. Ekaingo kobako zaldi marrastuak eurak ere arrantzaka eta trostan jartzeko modukoa. Ordutik ona eta honen ondorenetik, barrenak mugitzen gaituzten bestelako tresnak ere etorriko ziren gurera. Alboka, txalaparta, dultzainak, danbolina, baita munduko leku ezberdinetara ere eurenak, nola ez. Mundua bera politagoa eta koloretsuagoa eginez, eta bizitza bera perkusio talde eder bat. Guk behintzat, emozionatzeko gai garenok, aintzinalez, alan daramagu bizitza zoriontsuagoa eta harmoniotsuagoa, ume hark mundua lehen aldiz, dantzan jarri zuen doinua burutik kendu ezinda daramagula. Talen, azpimarratu dudan esaldize, gogoratzen badozue, zer esan duten, munduko soinurik zaharrena Ipar Euskal Herriko koba batetik dator, Isturitzetik. Eta hau da kanta hori, oso simplea, baina oso polita. Hau da lehenengo kantua insana munduan. Eta gize da, neuk ikusi dudalako. Ederra eta sakona ipuina. Iban, zorionak. Eskerrik asko. Eta, zeuretik ez ezik, historiatik ere ekarri duzu ipuina, Isturitz eta ekain bezalako koben garrantziaz ohartaraziz, edota txistua eta euskararen pisuaz eta garrantziaz. Bizi ekarri dituzu biak ala biak ere gurera. Bai. Argi neukan ipuinen sartu binabala Isturitz eta ekain. Bizetan egonaz, eta bide batez esaten dut jentiari, joateko ikusten, espadan joateko ikusten, porque joan bidalako, sin más, gure historia dalako. Altxor, bai? Altxorra gure txikitasunean zandia garen, ez da? Ahizta, gure txikitasunean zaundize garen, hor dauku euskerie, galdu ez dana, eta ia galtzen espadan,
porque gaztiek ez da bi euskera askorik erabiltzen, eta beste altxorra neure kasuen txistue. Dekogu lehen komente dutena, ez da? Altxor badaku berri zen, domekero kale jiretan urteten garela, eta hori zen dela galdu. Eta horrek altxorrak hor mantendu midiez. Hiru zulotako flautie, hau, leku askotan joten da. Bai, hemen bakarrik ekarri da kontserbatorizora. Eta hemen bakarrik injako estudizu bat afinateko, eta gaur egun txistuarekin, hiru zulotako flauta horregaz, jolike edozein bandan, edozein orkestran, edozein lekuetan jolike afinatuta dagoelako. Ez beste lekuetan bezala. Eta hor altxor bidakuz, euskeri txistue, eta hori pintzen dut ipuinan, ez? Bai, hori da, euren pisua gaitik, historia gaitik eta transmisioa gaitik, euskararen kasuen garrantzi handia daukana, biak ere giza ondare bezala katalogatuak izan beharko ziren agian. Bai, nik ez dakit, euskera baino hizkuntzari zaharrago egongo dan, baina zaharretarikoa dana hori danok dakigu. Eta txistue bitu zer ipinuten ipuinan, egize da, jenti esango da, jode, baina fantasmak ez este, ez, egize da. Oindalo eta 15.000 urte, topasan lehenengo txistue, topasan lehenengoa, auskalo nundik datorren. Ia bai ikasten dugun, ez da, biak baloratzen, daukagunaz jabetu eta egiten, ez da? Bai. Bueno, esango nuke gainera, hortxadarren 7 koloreak ere ikusi ditugula ipuinean bertan. Hain zuzen, Zubiaur Musika Eskolak bere ereserki kantan aipatzen duen bezala, laino bat basebien Zornotzar zeruan, bilatu ezinean udarik neguan hortxadarra irten zen kantari orduan, koloreko nota bat marrastuz moduan. Exacto, hori da gure musika eskolako ereserki zen letrie. Musikie danikin zeuen, gitarristiek, gitarrako maizue, eta letri ez dakit, Zornotzar batekin zeuen, ez dugu goratzen. Txolariz edana, ez dugu goratzen. Esango txudero igual amaieran. Burure etorten badazta. Zure lagun batek, bai. Bai, laguna ondia. Utsi daigun hor. Utsi daigun, bai, hori da gure kanta, eta nik... Koloreztatu ere egin duzula, nota kasu honetan koloreekin parekatu dituzula. Bai, eta hor dakozu hortxadarra, pentagrama antxera marrastua, eta nik ipiniko honek Zornotzako jente guztize hor, boligrafo bataz, nota bat ipintzen, eta daunan artien abesti bat sortzen, por ejemplo. Nota ona. Bai. Lortuko luke azkenean. Bueno, ipuinak eman du jokoa. Orain hori bakoitzak aldean eramatea da kontua, ez da, bere egitea, baina benetan, euskararen kasuan moduan ez hitzez, ekintzez baino, eta bizitza ahalik alaien, koloretsuen, baliotsuen eramatea. Eta, hasieran zurekin esan dugun moduan, eraman araztea. Ados, ez hau txuten moduen. Bakotxeakin bideu, baina ez hitzez, ekintzez, pentagraman ipini nota bat, baina ondo pentsata, gustora, bestigaz zer ikusi dakona, ezta? Ez bakotxa bakarrik ornote ipini eta venga, kanpora, ez danon artien, kanta bat sortzen, bai. Bueno, saltza askotako osagarri ezinbestekoa izan da, hori eskatuko dizut bai ban, labur eta horrela, bote prontoan, saltza hauetako bakoitzari, bere zergaitiagaitik edo, hitz, irudi, izen, sentipen edo dena delako azalpen bat atxikitzea. Bakoitzari aldaera batekin erantzutea alegia. Ados? Bale. Aipatu ditugu lehen ere batzuk, baina, bueno. Hau harinago pasen bihostezun entrevisti baino harintxo, baina, bueno, saiatuko naz bateko hitz bat botaten, gauza bakoitzari. Baina, bueno. Bertsolari izena hartu pizka batean eta ordoa. Ta ez naz, bertsolari izena, baina, bueno, saiatuko naz, bota. Venga, prest nago. Bakioko dantza taldea. Abioie, egazkine, ez dakiru zen bat abioi hartu dugu zen, Bakioko dantza taldeko ekaz. Jo, egon gara Costa Rican, Mexiko, Argentina, Nepal, Estatu Batuak, Hungaria, Polonia, Hungaria
Bulgaria, ez dakit berriz ezauten, Eskozia, egon gara inbat lekutan, eta beti superondo eurekaz, rollo ona, etorri da burure, beti, abioion, eurekaz. Zenbat abioi hartu dugu zen, jo, ez dakizu ondo. Bermeo, musika eskola. Lana, nire lehenengo lana izen zen, behitxu indala ja, 98. urtien hasi nintzenan, tan nabil, super gustora, rollo onagaz, zenbat irakasle pase dizen, zenbat ikasle, eta danakaz ondo, danakaz dakote gauza ona esateko. Eta kankinka gara, txistu talde edo banda, Bermeokoa? Ramone, datoz burure. Ramon, Garaizar, Olaizola, tipo jatorra benetan. Hil zan mendila esterketa baten, eta, bueno, pena hondi ez esan, oina harremanadako bere bikotegaz, Joixo Imanolegaz, agur bat ikusten badauen saio hau, ikusiko dau, fijo, baina Ramon itxi gaitxu eta pena bat izen da, baina oso tipo jatorra asko. Bai, ez datu dezakenik ez, izan nuen zure bitartez bera ezagutzeko aukera eta txapo. Ahí estás. Arlo guztietan ganera, zugaz lehen esaten genuen bezala, zenbat gai ezberdin eta talde ezberdin eta ikutzen zituen, eta da itxonak baino ez berekiko denak. Zeuk ezazu? Santurtziko itxasalde txistu taldea. Eskerra. Santurtzin hasi nintzenetik, hasi nintzen ja eskerraldea ezaguten, Santurtzi, Portugal, eta Sestao, Barakaldon lekusitan jo dugu kontzertuak. Normalien bertatik ibiltzen gari ez txistu kontzertukaz eta txistu alardetan, eta eskerra datoz burua, eta eskerraldea ezagutu nuen, ze eskerra da. Eskerrak eskerraldeari. Eta, bueno, herriratuko gara. Zornotzan kokatuko gara, eta udazken txistu taldearekin hasiko gara. Zornotza. Herritik sortu zinalako, maite zaitu herriak, atletiken bezerkize, esaten duen, hori da. Udazken herritik sortu zen, eta herriagaitxik, eta herrirako, eta horreitin ikuste dut maite gaitxula herriak, horreitik emozku aukerie pregoie botateko. Alardea. Gauza bera esango nek, herria. Alardie hemen izan, herriko talde guztizek eta zeozino guztizek geugaz kontzertu bat emoteko, hori izan gakoa edo lema edo danok. Horre pasadie sortik, alardetik danak itxen duguz batera. Txalapartarizek zonotxakuek, erraldoiek zonotxakuek, txistularizek zonotxakuek, dantzarizek, bai euskal dantzak itxen dabizenak eta beste lakoak itxen dabizenak. Danon hartien itxen dugu guri kontzertua, abezbatxa, gaztu barik, abezbatxa guretzizekaz, umiekaz, Larra Eskolako umiekaz kantetan ipiniduz, herria. Eta hor bai, ezima famatu pasatu diren, hor bai famatuak. Bai, horreiak gonbidatzen duguz, jenti erakarteko. Txistu eguna? Behitxu ontxe, betik azte bira dako txistu eguna hemen Zornotzan, eta hori nik ipiniko notxoen mundue, ja herria ipini badugu lehen, ontxe mundue, zabaltzen dugu txistue beste lekuetara, ezta? Ekartzen dugu txistularizek, bai iparraldetik, Nafarratik, Arabatik, Ipuztatik, Euskal Herri osotik ekartzen duguz, eta jenti ikus daien beste lekuetan txistu egoten dela, beste melodiak dakoie, beste joteko modue, lehen komentu duguna, beste emozio batzuk transmitituko dabie euren musikiegaz, euren txistugaz, mundua. Sartu alba genitu denak isturitz edo ekaingo kobeatan, Jo, flipanti, hori bain zen gozada benetako gran hermano bat. Otxotea. Aztaratu ingo die. Sarrak, motoste, burure. Helduak. Helduak, bai, helduak hobeto. Eurek izaten da, gu sarraz gara, gu zeute gauz. Bai, azken, saiotan eta beti esatotxe berdin. Lehen esatotxotela, puntetako hau. Bai, esatotxoe, bai, ez da bizera puntetan, sartzen jaki metik eta metik urten jaki, fijo.
Ja, nik uste dut ari gaten zara, bai. Ilusio eta post gehien eurek igual. Dana, ni super gustora nau, ermitetara joaten gara, urten egon gara San Bartolomen, Etxanon, San Antonion, Bernagoitzin, eta ondo pasaten du, baina hori etorri daz burure, aztaratu ingo dier, baina bueno. Ez dut uste. Eta morra da. Jo, tristesize, baina alaitasune, bai. Uste dut, 16 urtean eta urteko 8 ensaio izan direla, ibili zarela hor, ezta? Ahí estás, biderkatu. Zuzendari nagusi bezala? Ahí estás, biderkatu zenbat ensaio urteten diez, pilo bat, 100 baino gehiago. Orduen, karo, lan asko, eta gero amaizera izan izen nik gure neba moduen. Horreri karpetazo bat monotxan, baina purtsuet modu txarrien edo ez dakit. Nik irakurri nebanien urrengo egunien periodizikoen, edo ez dakit zain dezkarien irakurri neban final abrupto de la temporada. Enekien abrupto zer zan bez. Iztegire joan beri izan nintzen ikusteko zer zan abrupto. Eta abrupto zan, pues eso, un final apoteósico, inesperado, rudo, zer da, orduen. Gazitik eta gozotik orduan izan duela, ez da? Gozotik, gazitik, zu diozun moduan, hainbeste urtean eta musutruk ibiltzearen ordaino edo bukaera hori izatea, eta gero gozotik, beti izaten dugun moduan, ibilbidea geratu barreko delako, ez da? Eta ibilbide hortan izango zenituen gauza gozoak eta eskerrak. Horreitik esatxut, eta tristezie bai alde batetik eta beste aldetik posa. Ezagutu neban kristolako kankinkabaran ezagutu neban moduen Ramone, hemen ezagutu neban Josu. Josu sindrome Down daukan horrek, temporadan jarritzen dauena, hori ezagutu neban eta flipantiz izen zan, osea, tipo jatorra, ilusio gehiagoan ekartzen zaguena ensaiotara berazan. Gelituko zan beste ordu bat ensaioetan neugaz. Eta behitu, lehen komente dugune, neu ez naz famatua, baina Josontxako banaz famatua. Ze harrapate ostenien kalien, atoa letxe dator, mote oste bezarkada bat, letxen da neugaz berbetan, osea, beretxako ni banaz famatu. Eta hori gozada bada, eta hori enmenakot. Bai, ordain ezina da hori. Ez da plaka bat egaz ordaintzen. Eta azkena, Zubiaur musika eskola. Hemen errez utzi ez dazu. Zeu esan duzu moduen lehen, hor txadarra datoz burure. Hor, lehen komente dugune, pentagrami ipini eta bakotxak nota bat idatzi erekola, eta venga, urtengo da kanta bat, politxe, fijo, seguro. Olako letragaz, oin esango txut, naukin zauen letra, ontxe etorri daz burure, zeu izen zinen, Unai Ormatxea zenik azelaia. Ondo baderitzozue eta ondo baderitzozue, Zubiaur musika eskolaren flashmob horrekin usten zaituegu, eta honen bestean, hurrengo saiora arte, ondo bizi. Eskerrik asko. Mosuet. Danora itxasoa etorrian gora bera lastanka kulunka bat geldia atzoko malekoia xuxurlaka eten ezina fereka bi gorputz amoretsu atzoko malekoia ez da zer da nola